Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur martxoaren 21 da astelena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. EH Bilduk 10 lagun batu ditu Atarrabian Nafarroko toki administrazioaren auzitegiak Euskal Herriko armarriak kentzeko agindu izana salatzeko. Nafarroko Volkswagenek ekoizpen katea gelditu du garraiolarien grebagatik. Asteburuan gidari batek ihes egin du Berriozarren, ondoren irauli eginda eta positibo eman du alkoholaren eta drogaren testean. Nafarroko gobernuko lehendakariak talde parlamentarioi helarazi die Nafarroak neurriak hartuko dituela Ukrainiako krisiaren eraginagatik eta eskatu du bi erakundek lan egin dezatela komunitateak erronka berri horri aurre egin diezaion. Bizitzaren garestitzea salatzeko manifestazio egin du Iruñan Kontseilu Sozialistak. ELAK, UGTek labek eta komisiones obrerak grebara deitu dute martxoaren 24 eta 31an Nafarroko adinekoen arretarako lehen hitzarmenaren azken bilerek ez dutelako lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzua bermatzeko balio izan. Iruñeko udalak Jarauta kaleko 13. zenbakian dagoen eraikina aurri egoeran deklaratzea erabaki du eraikinaren eraikuntza akatsak direla eta. Nafarroko gobernuak udako Euskal Unibertsitatearekin elkarlanean jardungo du goi mailako ikastaroak euskera emateko. Iruñeko udalak irribarreak biral bihurtu nahi ditu aste santuko oporraldietarako Iruñako turismo kanpaina berrian. Zibibox sareak antzerkiaren munduko egunaren berri eman du familientzako eta helduentzako emanaldiak programatuz. 4 sortzailek literatura, pintura, argazkigintza eta musika uztartu dituzte Sastraka Maleza erakusketan mistuen eraikinean partekatzen dute disiplina anitzeko esperientzian. Baztango taldeko sozialak antolaturik errekak bizi iturri agortzen mintzaldia eskaini zuen Mielmari Elosegi mendizain eta biologoak Elizondoko Arizkunenea kulturetxean. 2 urtez egin gabe egon ondotik maiatzaren 8an ospatuko dute aurten senpereko aintziran herri urrats. Itzulera du leloa aurtengo edizioak eta horixe da aurtengo abestiaren izena ere. Zetak taldeak eta Erramun Martikorenak egin dute abestia eta entzungai dagoeneko. EH Bilduk 10 lagun batu ditu Atarrabian Nafarroako toki administrazioaren auzitegiak Euskal Herriko armarriak kentzeko agindu izana salatzeko. Bakartxo Ruiz Nafarroako parlamentuko bozeramaileak esan duenez, euskararen, euskal kulturaren eta oro har euskal kutsu daukan edozerren kontra ari dira sektore politiko eta judizial batzuk. EH Bilduk 10 lagun batu ditu Atarrabian Nafarroko toki administrazioaren auzitegiak Euskal Herriko armarriak kentzeko agindu izana salatzeko. Bakartxo Ruiz Nafarroko parlamentuko bozeramaileak erranduenez, euskararen, euskal kulturaren eta oro har euskal kutsu daukan edozeren kontra ari dira sektore politiko eta judizial batzuk. Nafarroako Volkswagenek ekoizpen katea gelditu du garraiolarien grebagatik. Iruñako Landaben industria gunean dagoen Volkswagen multinazionalaren lantegian ekoizpen katea geratuta dago gaur, garraiolarien grebaren ondorioz autoak egiteko piezak falta direlako. Hala ere, enpresak ez du zehaztu gaurko lanaldi geldialdi hau aldi baterako den lan erregulazioko espedientetzat edo lanaldi industrialeko eguntzat hartuko den. Aste honetan zehar erabakiko omen du zuzendaritzak. Asteburuan gidari batek ihes egin du Berriozarren, ondoren irauli eginda eta positibo eman du alkoholaren eta drogaren testan. Kopilotua zauritu egin zen istripuan. Ibilgailu batek ihes egin zuen bart Berriozar inguruan alkoholaren eta drogen prebentziozko kontrol batean, foruzaingoak eskatuta, eta irauli egin zen, zauritutako autoren kopilotuarekin. Gidariak positibo eman zuen alkohol eta droga frogetan eta usarkeriaz gidatzagatik ere salatu izan da. Gertakarian foruzaingoko patruilek eta bide segurtasunako agentek esku hartu dute. Nafarroako gobernuko lehendakariak talde parlamentarioi helarazi die Nafarroak neurriak hartuko dituela Ukrainiako krisiaren eraginagatik eta eskatu du bi erakundek lan egin dezatela komunitateak erronka berri horri aurre egin diezaion.
Parlamentuko talde guztiekin bildu da bi lehendakari ordeekin batera. Nafarroko gobernuko lehendakaria Remirez eta Ayerdi lehendakari ordeak talde parlamentarioekin bildu dira. Ukrainiako krisiaren eraginagatik Nafarroak hartuko dituen neurrien berri emateko. Bileran, Txibitek eskatu du bi erakundek Nafarroko gobernuak eta parlamentuak dagokion mailan gaudela eta erantzuten dugula erakutsi behar dugula eta adieraziz parte hartzetik eta ekarpenetik gauzak hobeto egin ditzakegula. Lehendakariak nabarmendu du Errusiak Ukraina inbaditu ondoren sortutako egoerari dagokionean eta hori Nafarroan ere eragin humanitarioa, soziala eta ekonomikoa izaten ari dela kontuan hartuta, gobernua dagokigun hartan inplikatuko da eta eraikitzaileak izango gara foroetan eta maila guztietan. Lankidetza aipatu du egoera larri horrek personentzat, familientzat, enpresentzat eta ekonomiarentzat oro har sortzen dituen ondorioak arintzera edo gutxiagotzera laguntzen duten erabaki onenak hartzeko tresna gisa. Lehendakariak kezkatuta agertu da inflazioarengatik 7,7% baita eta egungo energia egoera eta lehengaien eta hornituren eskasiarengatik. Izan ere, Industriak Foru Komunitateko barne produktu gordinaren 20% iristen da. Eta industria jardueraren gaineko eragin guztiek inpaktu negatiboa dute, bai kaltetutako adarretan, bai ekonomia osoan oro har esan du. Fiskalitateari dagokionean Txibitek honela adierazi du. Neurri ekonomikoak testuinguruetara egokitu behar dira, baina kontuan izanik diru bilketarik gabe ezin zaiela zerbitzu publikoi eta prestazioi eutsi edota herritarrak behar bezala hartatu. Hori dela eta zergak masiboki jaistearen aldekoa ez dela esan du. Bizitzaren garestitzea salatzeko manifestazioa egin du Iruñean Kontseilu Sozialistak. Bizitzaren garestitzea gelditu lelopean manifestazioa eginda Iruñan Kontseilu Sozialistak deituta. Manifestazioan argindarraren, gasaren, elikagaien edota gasolinaren prezioen gorakada salatu nahi izan dute. Krisialdi ekonomiko eta soziala testuinguruan, pandemia bat eta gero mundu mailako agintariek gerra batean sartu gaituzte eta gerraren gastuak herritar xumek ordainduko dituztela salatu dute. Batzuk gerrarekin euren poltsikoak betetzen ari diren bitartean besteok ezin dugu hilabete bukaerara iritsi azpimarratu dute bertan. Ikusten ari gara nola, ezkerreko gobernu progresista hau jokatzen arien papera den batetik kapitalaren interesak kudeatzea eta bestetik miseria ere kudeatzea, ez? Nola esaten diguten, 29an gasolina jaitsiko dutela eta horrelako neurri antzuak plantatzen dituzte eta ikusten dugu instituzioetatik ez dagoela atera biderik. Eta beraz, modu autonomoan, modu independentean antolatu behar duela langileriak ofentsiba honi aurre egiteko eta aurrera ateratzeko. ELAK, UGTek, LABek eta Komisiones Obrerasek grebara deitu dute martxoaren 24an eta 31an Nafarroako adinekoen arretarako lehen hitzarmenaren azken bilerek ez dutelako lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzua bermatzeko balio izan. ELAK, UGTek, LABek eta Komisiones Obrerasek grebara deitu dute martxoaren 24an eta 31an Nafarroko adinekoen arretarako lehen hitzarmenaren azken bilerek ez dutelako lan baldintza duinak eta kalitatezko zerbitzua bermatzeko balio izan. Sektorean ordezkaritza handiena duten 4 sindikatuek beste 2 greba deialdi iragarri dituzte. Sektore honetan 4.500 pertsona baino gehiagok egiten dute lan Nafarroko 70 zentro inguruetan banatutan. Mendekotasuna sektore estrategikoa da gero eta garrantzitsuagoa. Horregatik beharrezkoa da administrazio publikoek beren gain hartzea kalitatezko zerbitzu hori emateko orduan eta mendekotasunaren sektorea babestea adinekoen eta mendeko pertsonen arretaren zerbitzuarekin batera ezinak diren enpresa ereduen aintzinean. Negoziazioa mahaiko 4 sindikatuek argi dute lan baldintza duinek soilik ziurtatzen dituztela zerbitzu duinak eta kalitatezkoak eta horregatik hasi ziren 2021ko maiatzan Nafarroko 3. adinekoen zentroen sektoreko lehen hitzarmena hitzartzeko negoziazioak. 3. adinekoi arreta emateko Nafarroko lehen hitzarmenaren inguruan izandako azken bilerak negoziazio blokeatuta dagoela berretsi ziren.
Iruñeko udalak Garauta kaleko 13. zenbakian dagoen eraikina aurri egoeran deklaratzea erabaki du, eraikinaren eraikuntza akatsak direla eta PAC etxe udal enpresaren jabetza 80%an eraikinaren egoera txarraren ondorioz alegazio hori jaso ez duen espediente bat hasi zen joan den ekainean. Iruñeko udala Garauta kaleko 13. zenbakian dagoen eraikina aurri egoeran deklaratzea erabaki du. Eraikinak dituen eraikuntza akatsengatik. Bertan 6 etxebizitza eta lokal bat daude. Hoietako 5 udal enpresarenak dira eta 2011 eta 2020 urteen artean erosi dira, baina ezinezko izan da gainerako etxebizitzaren eta lokalaren jabekin negoziatzea. Izan ere udalak ez die erantzun, ezta ere altxor publikoak bide publikoan arriskuan ez jartzeko eta higiezina gutxieneko segurtasun eta osasungarritasun baldintzetan mantentzeko larrialdiko jarduketetan egindako gastuengatik. Urte hauetan udalak 11 jarduera egin behar izan ditu. Izan ere, higiezin hori 6 hilabetez okupatu zen 2019an eta gainera osasun arazoak eta inguruko bizilagunekin gatazka egoerak sortu zituen baita ustezko delitu bat ere. Aldi horretan gainera eraikinaren akaberak erabat hondatu ziren, gaur egun eraikinaren konserbazio egoera oso eskasa da. Bertze arazo batzuen artean termitak daude lehen eta bigarren solairuetako sabai forjatuetan eta kolapso puntualak gertatzeko arriskuan daude. Gainera estalkian ezetasunak, usteltzeak eta egitura deformazioa daude. Hori dela eta une honetan eskoratuta dago eta eskalera kaxako eta etxe bizitzetako barne estalduren narriadura orokorrak eraikin bizigabea egiten du. Nafarroako gobernuak udako Euskal Unibertsitatearekin elkarlanean jardungo du goi mailako ikastaroak euskaraz emateko. Unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentuak hitzarmen bat sinatu du erakundearekin 30.000 euro inguruko prestakuntza jarduerak finantzatzeko. Unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentuak lankidetza hitzarmen berri bat sinatu du udako Euskal Unibertsitatearekin, euskeraz ematen diren kalitatezko eta goi mailako prestakuntza jarduera finantzatzeko. 29.989 euroko gehieneko zenbatekoarekin. Askotariko gaiez osatutako eta hezkuntza esparrokin edota garapen jasangarriaren helburuarekin lerrokatutako prestakuntza eskaintza hau eskura jarriko da online eta aurrez aurreko modalitatean. Horrela, 2022ko aurreikusitako ikastaroetan aurre eta lehen hezkuntzako zientzia teknologi gaitasunak, personan oinarritutako osasuna, hizkuntzen tratamentu integratua, feminismoa, indarkeri matxistaren kontrako laguntzak, haur eta gazteekiko sexu abusuak edo eskolako heziketa bezalako gaiak landuko dira. Gehien bat unibertsitateko ikaslengan, baina halaber oro har herritarrengana zuzentzen diren ikastaro hauetariko inskripzioa udako Euskal Unibertsitateko webgune erabiliz egingo dira matrikula doakoa izanik. Nafarroko gobernuaren asmoa da 2017tik urtero formalizatzen den hitzarmen honen bidez euskarazko heziketa eskaintza sustatzea bermatuz posible den neurrian eskaintza hori lerrokatzea, garapen jasangarriaren helburuarekin, 2030 agendako edukiekin eta Nafarroko espezializazio adimensoaren estrategiarekin. Udalak Irribarreak biral bihurtu nahi ditu Aste Santuko oporraldietarako Iruñeko turismo kanpaina berrian. Gaur goizean aurkeztu dira sektoreko lankidetza publiko-pribatuaren ondoriozko jardueren eta sustapen materialen sorta. Esan Iruña eta Irribarregin da Iruñako udalaren turismo kanpaina berriaren lema eta bisitak betikotzeko apirilaren 9tik 24 bitarte udaletxe plazan fotokol handi bat egonen da argazki batean harrapatzeko hiritik ibiltzen direnen eta oroigarri bat eraman nahi dutenen edo sare sozialetan Iruñeko egonaldia partekatu nahi dutenen Irribarreak. Eta gainera, hiriko toki emblematiko batetik egiten ahalko da, hau da, San Ferminen hasieraren protagonista den plazatik. Dagoeneko aurkeztu dira aste zainduan hirian turismoa sustatzeko materiala bertze zer egin nora joan liburuxka berria, Iruñan dauden baliabide bisitagarriei eta programatutako jarduera turistikoei buruzko irudi eta informazioarekin. Eta bertze hainbat elementu, ala nola ostalaritzako 50.000 paperezko maizapiak. Aste hauetan monumentu etnografia eta museo eskaintza eta eskaintza berdea indartu nahi dira,
hirira bisita gidatuak eginez. Nafarroan edo bertze hainbat tokitan zehar eguneko txangoak eginez, Iruña abiapuntutzat hartuta. Familiendako Doneiako bideko ginkana batekin, ardo eta pintxo dastaketekin edo kaiakak alokatuz. Esan Iruña eta Irribarregin kanpainaren xedea da Iruña helmuga turistiko atsegin gisa biral bihurtzea. Esan Iruña eta Irribarregin traolarekin batera erabilita helburu hiria harrera, hurbiltasun, lasaitasun eta familia gune dela helaraztea da. Natura esparro batean eta publiko mota ezberdinei zuzendutako esperientziekin. Zibibox sareak antzerkiaren munduko egunaren berri eman du familientzako eta helduentzako emanaldiak programatuz. Astebetez txontxongilo antzerkia, antzerki ikuskizuna, irakurketa dramatizatua eta ahozko narrazioa izango dira. Hilaren 27an ospatzen den antzerkiaren munduko egunarekin bat eginez, Iruñako udalaren Zibibox sareak hainbat jarduera programatu ditu, bai familientzat bai helduentzat. Jarduerak Mendillorri, Kondestable eta Iturrama Zibiboxetan izango dira eta larunbat honetan hasi da. Guztietan aldez aurretik izena eman behar da. Ziklo hau Calderón de la Barcaren Labide Sueño lanaren egokitzapenarekin abiatu da eta horren bidez Tropos konpainiak literatur unibertsaleko lan garrantzitsuenetako bat hurbildu die aurrei eta helduei. Jarduera hau pasaden larunbatean eskaini da Zibibox Mendillorrin. Hurrengo familia ikuskizuna helduentzako ekitaldi bat antolatzea aurreikusi da. Hilaren 24an izango da ostegunean, Zibibox Kondestablen 7:30. Egun horretan, Jose Mari Karrerek euskerazko ahozko kontaketaren ardura hartuko du. Hitzordua debalde izanen da, baina aldez aurretik izena eman behar da. Obra honekin Karrerek Jose Zabalaren historia kontatzen du, gaztea zela, baserria utzi eta itsasora abiatu zen marinel bihurtzeko eta horrela mundua ezagutzeko. Ostiralean hilako 28 Ollasko zopa garagarrarekin filmaren txanda izango da. Pedro Miguel Martínezek zuzendua eta kontatutako irakurketa dramatizatua da. Ateneo Nafarroan lankidetzan. 6 aktore talderen bidez Martínezek 21. mendeko publikoari 20. mendeko 60ko hamarkada Inglaterran egiten zen antzerki sozialaren erakusketa bat hurbildu nahi die. Angry Theatre desengainoaren istorioa da. Mundu alda daitekela irmoki sinesten duena. Emanaldia 7:30 izango da Zibibox Iturraman. Sarrerak 18 urtetik gorakoentzat izango dira eta 3 euroko kostua izango dute, aldez aurretik izena eman behar da. Ziklo honen itxiera antzerkiaren munduko egunarekin batera izango da igandean, hilako 27 egun horretan 7:30 Zibibox Iturraman, La Bañera Miguel Ángel Calvo Butiniren komedia beltza antzestuko da. Montse Zabaltza eta Jose Maria Sin protagonista dituena lan honen bidez, bikote baten historia irudikatzen da, bainuontzi baten ordez dutxa bat jartzearen inguruan eta horrek sortzen dituen eztabaidak. Lau sortzaileek literatura, pintura, argazkigintza eta musika uztartu dituzte Sastraka Maleza erakusketan mistoen eraikinean partekatzen duten disiplina anitzeko esperientzian. Peio Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta, Imanol Ubeda eta Imanol Rayo aritu dira elkarlanean maiatzaren batera bitarte ikusgai dagoen proiektu horretan. Sastraka Maleza erakusketa lau sortzailek lau arte disiplinatan egindako lanaren emaitza da. Literaturak, pinturak, musikak eta argazkigintzak bat egiten dute, Peio Lizarralde euskal idazlearen testu batetik sortu zen proiektu batean. Testua inspirazio iturri izan da Jose Ignacio Agorreta Iruñako pintorearendako, Imanol Ubeda, Don Inorrez, Tolosako musikariendako eta Imanol Rayo Nafarroko zinemagilendako. Ziudadelako mistoen eraikinak literatur, pintura, musika eta argazki sorkuntza horiek guztiak biltzen ditu. Sastreka Maleza bidai labur bada ezinezkoa bidai bat. Heriotzaz jabetzen garenean une txiki batez bada ere, iraganera eramaten gaituen bidea hartzeko nahiak maizago harrapatzen gaitu. Eta itzuli egin behar dugu, egiaztatzeko bidearen amaieran itzalak eta etxipena besterik ez daudela gure zain. Eta irtenbide bat bilatu behar dugula. Testu horretatik sortu zen guztia da disiplina anitzeko erakusketa horretan ikus daitekena.
Javier Manzanos Iruñeko udaleko arte plastikoetako teknikaria, Pello Lizarralde, Jose Ignacio Agorreta eta Imanol Rollo erakusketaren egileak eta Uxue Errazkin Ereineko editoreak aurkeztu dute eta maiatzaren batera bitarte ikusgai egonen den erakusketa hori. Izan ere, Sastraka Maleza ez da bakarrik erakusketa bat, erakusketa proiektuak Erein argitaletxearen laguntza izan du. Argitaletxeak paraleloan 220 orrialdeko liburu bat egin du, argitalpenaren argazkiekin batera doazen soinuak biltzen dituen 2 CD dituena. Ondoren erakusketa Euskal Herrian zehar ibiliko da. Maiatzaren 6tik 29 Gasteizko Montehermoso Kulturzentroan egonen da ikusgai urteko azken hiruhilekoan. Donostiara leku aldatuko da, Ernest Lutz Kulturzentrora, eta dagoeneko 2023an urtarrilaren 9tik otsailaren 9 bitarte Euskal Herriko Unibertsitateko Txillida Aretoan Bilbon egonen da ikusgai. Baztango talde ekosozialak antolaturik Errekak bizi iturria agortzen, mintzaldia eskaini zuen Miel Mari Elosegi mendizain eta biologoak Elizondoko Arizkunenean. Baztango talde ekosozialak antolaturik Errekak bizi iturri agortzen, mintzaldia eskaini zuen Miel Mari Elosegi mendizain eta biologoak Elizondoko Arizkunenea kulturretxean. Elosegik aipatu zuen normalki gure inguruan urtero banaz bertze 1.600-2.000 mililitro euri egiten duela, ez dago idorte garairik eta noiz nahi egin dezakela euria, normalki eztiki langarreta euri txikia. Elur ere ohikoa da, baina azkeneko urtetan temperatura banaz bertze gradu bat igan da. Horrek erran nahi du tokiaren arabera, bat kakotx 5 gradu edo gehiago ere igan izan dela. Hori dela eta elurra gutxiago egiten du. Aldi berean, erregistro estadistikoek gure inguruetan urtero 160-170 egunez prezipitazioak izaten zirela diote, haunitzetan langarra edo euritxiki moduan. Orain litrotan urtero 110-115 gutxiago egiten du eta prezipitazio egunak 140 ingurura jaitsi dira. Halaber, iduri du orain Errekak kolpean igaten direla eta kolpean jaitsi. Udaren azkena ere luzatzen ari da. Datu horiek emanik Elosegik erran zuen gure Errekak ez direla agortzen ari oraino euri desiente egiten duelako, baina bai aldatzen ari dela euri egiteko modua eta kopurua, eta seguru aski gehiago aldatuko da. Datu horiek emateaz gain Elosegik Erreketako ekosistemaren berri eman zuen. Ekosistema hori ez da gura bakarrik, bazterretako oianak ere dira. Hortaz, Erreka behatzerakoan inguruko zuhaitzei ere kaso egin behar zaie. Erreka sistema osasuntsu baten bizitza joria dago, Altzaldi, Lizardi, Karramarro, Hegazti, Ursator, Lepatxuri, Urzakur, baina horrelakoak gero eta gutxiago dira, Elosegik erran zuenez. Jendek esku hartzearekin sistema horiek maila batean edo bertzean urratu direlako. Gure bizimodua dela eta gero eta ur gehiago konsumitzen dugula erran zuen Miel Marik. Gero eta ur gehiago hartzen dugula erreketatik, erreketako bizitza urrituz. Oraingo makroetxaldek adibidez urra uniz erabiltzen dute eta ondotik azien den pixak eta kakak sortzen dira eta hoiek modu batean edo bertzean errekan akitzen dute. Nekazaritzako erabiltzen diren ongarri eta produktu kimiko pila bat ere errekara joaten dira. Azkenik Elosegik ere orain zabortegi kasu gehiago egiten zaiela aipatu zuen araztegiak ere egiten direla, eta horrek erreken garbitasunean eragiten duela. Babestutako inguruen garrantzia ere aipatu zuen eta azkenik gizakiaren eta erreken arteko harremanean oreka bilatzeko gutxieneko emariak errespetatu behar direla erran zuen. Azpiegitura egokiak egin eta kutsadura eta konsumoa gutxitu. Abeltzantza, nekazaritza, milaka urte batzutan, oan ja ez dakiz esan, badirudi bukatzea doala, ez, gu garela azken belaunaldia, edo urrengoak ez dakit, iraungo duten, baina milaka urte dara matzate. 2 urtez egin gabe egon ondotik maiatzaren 8an ospatuko dute aurten Senpereko Aintziran herri urrats. Itzulera du leloa aurtengo edizioak eta horixe da aurtengo abestiaren izena ere. Zeta taldeak eta Erramun Martikorenak egin dute abestia eta entzungai dago dagoeneko. 2 urtez herri urrats ospatu gabe egon ondoren aurten maiatzaren 8an egingo da Senpereko Aintziraren inguruan. Aurten biltzea espero duten diruarekin Seaskaren 5. ikastetxea egin nahi dute Senperen.
Aurtengo bestaren leloa itzulera da, eta horixe da ere hain zuzen abestiaren izena. Erramun Martikorena eta Zeta taldeak egin duten abestia. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde. jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratsa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango, betiko. Zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Gehiago. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeruen urratsa geurea da, ta itzulera denona. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.